Errotariari ez jakon diruten ordaintzen, ez da? Bueno, baten, inoz bai, garrostean da, gari gitxiguanean da, gari asko balio banean ordain duten jakon. Baina gehien baten kendu diten jakon, guk esaten dugu mendea, Gipuzkoan esaten da laka, da erdera esaten da makila. Erderazko izena da makila, horregatik esaten duzien, harinos makileros, o molinos makileros. Makilia da zati bat. Zuk eroaten duzu garia, zorroan, edo hartoa, zorroan. Da, eiotea gaitik, errotari ikentzen dau 110. Orain da 110, ze foru zarrean, hau da, foru zarrean, ez foru barrien, baina orain 200 edo 100 edo 200 urte esan 110, esan 105.